Paz Esteban Espainiako inteligentzia zerbitzuko zuzendariak agerraldia egin du ostegun honetan Kongresuko sekretu ofizialen batzordean Espainiako gobernuak eta Kataluniako eta Euskal Herriko politikari independentistek salatutako espioitza kasuei buruzko azalpenak emateko. Sekretu ofizialen batzordea joan den astean eratu zen eta lehen aldiz alderdi independentistak izan dira bertan, tartean RC eta Euskal Herria Bildu. Foro horrek 2 urtetik gora daramatza bilerarik egin gabe. Ateak itxita egin ditu adierazpenak Estebanek eta batzorde horretan kontatzen duena sekretupean gordeko da. Bestalde, Espainiako gobernuak bere babesa agertu dio zeneiko zuzendariari, baina ez du argitu Estebanek dimisioa emango duen ala ez. Arratsaldeon guztioi, era berean Margarita Robles defentsa ministroak agerraldia egin zuen atzo diputatuen Kongresuko defentsa batzordean eta esan zuen bereziki harro dagoela zeneiren arduradunekin halaber eta Pegasus auzia espresoki aipatu ez bazuen ere honakoa erantsi zuen. Delituzko ekintzak daudenean ezin direla isildu eta ezin direla saiestu gehitu zuen halakoetan auzitegietara jo behar dela. Que me siento particularmente orgullosa de los 3.000 hombres y mujeres del Centro Nacional de Inteligencia, que este año celebra su 20 aniversario y que han pagado también con sus propias vidas el riesgo y el trabajo de defender nuestra paz, nuestra libertad y nuestra seguridad. Y por eso, cuando es necesario y se cometen hechos delictivos, siempre este Gobierno, y yo la primera por convicción y por profesión también, vamos a acudir a los tribunales de justicia. Nunca hay nada que ocultar. Esto no es una cuestión de primero de derecho, es una cuestión de primero de ciudadanía. Cuando alguien tiene conocimiento de un hecho delictivo, no debe callarlo ni guardarlo. Arlo digitalean ongizatea hitz egiten dugunean ezin ahaztu daiteke pribatutasunak eta segurtasunak duen garrantzia, nola ez Pegasus auziari lotuta ere, zentralitatea hartu du gaiak azken egunotan. Bada hortaz, aritu da gurean Jone Zaldubegi, ingurune fisiko eta digitalean ongizate integrala sustatzen duen Emoki elkarteko koordinatzaileak entzun dezagun. Azkenean, sare bakoitzak badu bere pribatasuna kudeatzeko modua, baina, karo, guk erabakiko dugu nola hori kudeatu edo zer den guretzako pribatasuna ukitzea espazio horietan, ez? Eta gogoratzen badugu indala urte asko, interneta ez genuenean sakelekoetan, ere, segun bilera bat egiterako orduan edo dana mugikorrak kanpoan izten ziren ere, ez? Orduan, justo gaur egon naz begiratzen eta oin zeneik egin duen bileran justo azkenengo albistea horre begiratzen egon naz, mugikorrak gaur kanpoan utzi dituztela esan dute. Eta, noiz egiten dute hori? Baskotan, ez? Ez gara engainatu behar, bai. Bestadetik kalte ordaina ukatu eta epaiketa ordainaraziko diote Josi Zabalaren amari ezazki 9.256 euro eta 2 zentimo. Espainiako auzitegi nazionalak diru kopuru hori pagatzeko beharra ezarri dio Felipa Artano Sagastumeri, Josi Zabalaren amari alegia. 1993an Galek baitu torturatu eta hil zituen bai Zabala, bai Josean Lasa, baina Espainiako Barne Ministerioak erabaki zuen euren familiek ez dutela terrorismoaren biktima izateagatik zegokien kalte ordaina jasoko. Auzitegi konstituzionalak 2017an berretsi zuen erabakia eta horri helegitea jarri zion Artanok errugabetasun presuntzioa urratzen zuelakoan, ez baitzen inoiz frogatu Lasa eta Zabala etako kideak zirenik. Orain errekurtsoa baztertu da Auzitegi Nazionalak eta epaiketaren kostuak ordainarazi nahi dizkio Zabalaren amari, ezen aldek ez baitzuen kostuen tasazioa inpugnatu. Elena Okade Zaiaz epaiaren arabera. Estatu frantsesera begira berriz ekainaren 12an eta 19an Frantzian egingo diren hauteskunde legegileei begira alderdi sozialistak aurre akordioa lortu zuen maiatzean lehenen egunean Jean-Luc Mélenchon buru duen Frantzia intsumisoa alderdiarekin sozialistak ezkerreko koaliziora batu daitezen. Alderdi sozialistaren batzorde nazionalak gaur berretsi beharko du aurre akordioa. Besteak beste hauteskunde legegileetan barrutiak nola banatu adostu dute, baita programa bat ere gaur-gaurkoz Frantzia intsumisoak berdeek eta Frantziako alderdi komunistak osatzen dute ezkerreko alderdien arteko koalizio hori dena dela, oraindik ere zabalagoa izan daiteke, izan ere Mélenchonen alderdi antikapitalista berriarekin negoziatzen ari da. Gurean konexioa egin du Bart Maite Ubiria kazetariarekin eta halaxe mintzatu zitzaigun aipaturiko akordio historikoaz. Baina egia da Frantzia mailan aspalditikan ez zela gertatzen hori bezalako adostasun maila. Egia da
beranta batez heltzen dela akordio hori, eta seguraski presidentzialetan jasotako kolpeak behartu du edo bultzatu du finean prozesu hori askartzea. Alderdi ezberdinen oinarriak aspalditik eskatzen zuten, nolabaiteko oinarrizko konpromisu bat, kontutan izanik Frantziar estatuko panorama politiko-instituzionalean azken urteotan eskuinerantz gertaturiko traslado hori. Bada hauteskundez Ipar Irlandan asamblearako bozkak dituzte gaur Sinn Feinek dena du aldeko estreinakoz lehen ministro kargua eskuratzeko unionistak deseroso daude eta dupek ez du ziurtatu gobernuan sartuko den errepublikanoek irabaziz. Gero, Ipar Irlanda inflexio puntu baten atarian dago garai historiko baten sartzear alegia hain zuzen ere Ipar Irlanda duela 100 urte sortu zuten protestantentzako lurralde protestante eta britaniar bat izateko, baina aldaketa bat gertatu da bidean eta unionistak da ez dira gehiengo beretzat dituzten lurretan. Are mende batean lehenengoz Irlanda iparraldeak Irlaren batasuna nahi duen lehen ministro bat izan lezake Michelle O'Neill errepublikanoa. Ipar Irlandan partekatutako aginte sistema ezarri zuten 1998an izenpetutako Ostiral Santuko akordioaren bidez, halere azken urteotan dupek izan du nolabait aginte makila eta Ipar Irlanda erresuma batuarekin bateatzearen aldeko bideak sustatu ditu. Beraz, O'Neillen ministro kargura iritsiko balitz, garaipena historikoa litzateke, baina praktikan boterea partekatzera behartuta legoke unionistekin. Hori bai, azken horien baitan 2017ko hauteskundeetan zabaldutako arrakala areagotzea ekarriko luke agertoki berriak. Hortaz, gaurko hauteskundeen emaitzen gakoetako bi izango dira, alderdi errepublikanoaren balizko arrakastak izango duen simbolismoa eta unionismoak zein erreakzio izango lukeen alderdi unionista demokratikoaren buruzagiak ez baitu ziurtatu gobernuan sartuko diren Sinn Feinek irabaziz gero eta Erresuma Batuak eta Europako batzordeak Ipar Irlandarako protokoloa erreformatzen ez badute. Aldiz, baliteke 2024ko Europako Parlamenturako hauteskundeetan aldaketak egotea, parlamentuak berak eskatu du Europako barruti bakarra sortzea eta horretara aurkeztuko diren zerrenda transnazionalen bidez, 28 europarlamentari aukeratzea. Beste aldaketa bat ere proposatu dute 16 urtetik gorako herritar guztiek izatea botoa emateko eskubidea eta 18 urte baino gehiago dituztenek baita zerrendetara aurkeztekoa ere. Alegia, hautestontzietara jotzen duten herritarrek orain arte eman ohi zuten bozaz gain, Europa osorako aurkeztutako zerrenda bat bozkatzeko aukera izango dute. Egun 705 europarlamentariko osatzen dute, beraz 733 izatera pasatuko litzateke. Heren egun egin zuten bozketa eta 323 erreformen alde bozkatu zuten, 262 kontra eta 58 abstenitu egin ziren. Horretarako Europako hauteskunde legea erreformatu beharko dute, baina eta itxura guztien arabera, ez da erreza izango Europarlamentuaren baiezkoaren ostean, Europar Kontseiluaren onespena behar du aho batezkoa gainera aldaketaren bat eginez gero, atzera parlamentutik igaro beharko luke. Eta gurera bueltan eguneko lerroburuekin bukatzeko kulturan, poetak maiatzean jaialdiaren 10. edizioa abiatu da Araban hilabete osoan zehar poesia edatzeko eta poesiaren eta gizarte eunaren arteko lotura sortzeko helburua izango du festak, eta bestak beste Joseba Saronandia, Elbira Sastre edota Hector Alterio izango dira holtza gainean. Elisa Rueda jaialdiaren zuzendariak eman du hilabetea osatuko duten ekintzen berri. Poeta nazionalak eta nazioartekoak, ahots ezberdinak, musika, antzerkia, poesiaren nonaiko akordeak petalo gisa irekitzen dira. Egan egin dezagun, aurrek bake mezuekin, bidaliko dituzten paperezko uso zuriekin. Poesiak, hizkuntzare puntatik gerra arbuiatzen baitu. Osteguneko lerroburuak horrela aldu diezta eguneko argazkiari espioitza politikoaren inguruko azalpenak emateko Paz Esteban, zeneiko zuzendariaren agerraldiarekin hasi da sekretu ofizialen batzordea kongresuan. Gaur ere RC eta EH Bildu alderdi independentistek argi utzi dute batzordaren baliagarritasunaren inguruan zalantzak dituztela, espioitza zeinek agindu zuen jakin nahi baitute, baina ez dute hori argituko den itxaropen handirik. Hola, señora Esteban. ¿Teme, por supuesto? Buenos días. Gracias. Buenas gracias. ¿Puede estar en esta comisión? Le intentaban preguntar los
¿Qué espera el señor Rufián de esta comisión? Nada. Nada de nada. Nada de nada. Nada de luz. Es que no se puede decir nada. O sea, entonces no espero nada. Al decir dentro sí pueden decirlo. Sí, pero es absurdo. Bueno, yo creo que todos y todas de los que están ustedes aquí estarán de acuerdo conmigo que es absurdo ir a una comisión sin cámaras en la que además después no se puede decir nada de lo que ha pasado dentro. En principio no tenemos depositadas grandes esperanzas en esta comisión, que es secreta, todo lo que se diga allí sigue siendo secreto, con lo cual la virtualidad y la utilidad de este tipo de comisiones pues está por ver. Es la primera vez que vamos, iremos, escucharemos lo que nos dicen y en función de eso valoraremos la situación, pero... ¿Qué pregunta van a hacer? Gaizlatuta berriz instituzioen utzikeria eta babesik ez da salatute LGTBI kolektiboko kideek kezkatuta daude Bilboko hilketen berriekin eta esan dute beldurra edatzen ari dela harremanak izaterako orduan. LGTBI plus kolektiboaren alde lan egiten duten elkarteek kezka agertu dute Bilbon gutxienez 4 gizon homosexualen kontrako eraso hilgarrien aurrean LGTBI plus euskal ikuskaritzak alarma piztu zuen aste artean eta E28 Bizkaiko koordinakundeak manifestazioa deitu du maiatzaren 17an LGTBI fobiaren kontrako egunean. Ustez gizon batek hil zituen 4 gizon homosexual aplikazio baten bitartez harremana egin eta GHB droga erabili ostean biktimei lapurtzea helburuaren atzetik dabil Euskal Autonomia Erkidegoko polizia eta beste 4 heriotza ere ikertzen ari da ertzaintza. Gertaera hauen aurrean instituzioen isiltasuna salatu du sare sozialetan E28 Bizkaiko koordinakundeak eta LGTBI plus kolektiboaren kontrako beste eraso batzuk salatu ditu Zornotzan egindako bortxaketa kasu. Bestalde Bilboko Euskal Herria Bilduren udal taldeko Jone Goirizelaiak bozeramaile batzordearen bilera eskatu du asteazken honetan herritar guztiei lehen eskuko informazioa ematea beharrezkoa dela iritzita, bereziki auzi honek kezka handia eragin duelako LGTBI komunitatean. Bilbotik mugitu gabe Kasilda Iturrizar parkean manta batekin tapatuta iotz aste arte gauean halaxe aurkitu zuten gizonezko bat ertzainek herritar baten bidez jaso zuten abisua jakinarazi zien denbora zeramala gizonak bankuan eta ez zela mugitzen larrialdi zerbitzuak heldu zirenerako iotz zen. Autopsia egitera eraman zuten, baina Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak zabaldutako lehen datuen arabera bortxa zantzurik ez duen bat ere. Itxura guztien arabera gaua kalean pasatzen ari zen gizona eta horren arira etxegabeen egoera zohartarazi du LAB sindikatuak. Heriotza horrez gain, Herenegun Zabalgarbin hilotza aurkitu zuten gaztearena ere aipatu du. Eta heriotza horien muinean egun usu indarrean dagoen nekropolitika dagoela deitoratu du. Bilboko udalak Atxuri auzoan etxerik gabeko etorkinek lo egiteko erabiltzen zuten estalpea itxi izana politika oker horien adibidetzat jodu sindikatuak. Erakundei eskatu die ere erantzunkizun politikoa. Etxegabeen egoeraz ohartarazten jarduten du beste bi elkarteak ere neurri egokiak eskatu ditu. Baieztatu dute etxegabea zela Bilbon ilotz agertu den gizona azaldu dute ohar bat plazaratuko dutela albistari buruzko zehaztapen gehiagorekin. Bere aldetik Euskal Herria Bilduk elkarteratzea egin du eguerdi honetan Bilbon bi heriotzak salatzeko. Zoriaiztoko berriekin jarraiki 50 bat herritar bildu ziren atzo goizean Arteagan familia bati sostengua agertzeko, izan ere emakume bat etxegabetu zuten, haren 3 seme alabarekin bizi da eta horietako 2 adingabeak dira. Atariaren aurrean eseri ziren herritarrak nire seme alaben etxea defendatuko dut mezua zuen pankarta batekin ertzainak herrian ari ziren bueltaka goizetik. Poliziek ataritik kendu zituzten protesta egiten ari ziren lagunak eta azkenan familia kalean utzi zuten. Kaleratzerik ez taldearen arabera zantzuak dituzte indarkeria matxistarekin lotuta dagoela emakume horrek etxea galtzea ekarri duen auzia eta horren berri eman nahi izan dute, izan ere emakumea dibortzatuta dago eta indarkeria fisikoa salatu ez badu ere, eta indarkeria ekonomikoa pairatu dituela adierazi dute. Funtsean etxegabetzea eskatzeko arrazoia emakume horri min ekonomiko eta psikologikoa ematea dela deitoratu dute. Eta gizarte arlotik ekonomia arlora jauzi egin da errenta aitorpena egiteko garaia da eta horrekin batera urtero legez gastu militarrerako eragozpen fiskala egiteko kanpainaren martxan jarri dut beste behin ere 20 eragile, baino gehiagok osatutako taldeak. Bada Arkaitz Sagasti, eragozpen fiskaleko plataformako kiderekin egin du konexioa gaur eguerdiko magazinean eta alaxe azaldu digu zertan datzan eragozpen fiskalak entzun.
Eragozpen fiskala da ekintza bat, da desobedientzia zibileko ekintza bat, ekintza zuzena, ez violentoa, eta bada estatuarekin kolaboratzeari uko egitean, eta hain zuzen ere gastu militarretara bidaltzen den horri, uko, finantzazio horri uko egitea, ez? Zergak ordaintzerakoan, eta zehazki errenta aitorpena egiterakoan, esaten diogu estatuari, ez dugula diru guztia ordainduko estatuari, zati bat emango diogulako beste eragile bati, iruditzen zaiguna gizarte justuago bat eraikitzen duela, edo horren alde borrokatzen duela, eta estatuako diru hori bideratuko duela gastu militarretara, eta hori injustua iruditzen zaigula. Hori da... Bestetik Legebiltzarrak errenta unibertsalaren aldeko herri ekimena baztertu du EAJ, PSE, PP Ciudadanos eta Voxen botoekin herri ekimena sustatu duen batzordearen ustez, ganberak aukera historikoa galdu du izapidetzaren kontra bozkatuta 22.000 eta 65 sinadura bildu dituzte ekimenaren alde. Baldintzarik gabeko oinarrizko errenta sortzeko herri ekimeneko sustatzaileko batekin egin dugu berba eguerdian ere, eta alaxe iritzi dio Lakuako osoko bilkuran ezezkoa bozkatu dutenen jarrerari Angel Elias. Aurkeztu dugun legegintzako herri ekimena gure erkidegoan oinarrizko baldintzarik gabeko oinarrizko renta guztiok izateko exigitzen duen zerga reforma, hori ere nazio batuek aipatu dutela, guk daukagun estatu mailan eta baita gure erkidegoan sistema ez da behar den moduko progresista, eta nabarmenki oinarrizko errenta exigitzen du zerga beste moduan egitea, non gure gizartean gehien dituztenek gehiago ordaindu behar dutela. Hori da, argi eta garbi exigitzen duen ekimena, eta honen inguruan ikuspuntu ezberdinak dituztela. Bestaldetik Euskal Herriko Eskubide Sozialen gutunak lau mobilizazio antolatu ditu oinarrizko lehengaien garestitzea salatzeko eta aberastasunaren banaketa bidezkoagoa eskatzeko. Mobilizazioak Gasteizen, Bilbon, Donostian eta Iruñan izango dira. Hilaren 26an eta besteak beste soldaten pentsioen eta gizarte laguntzen eguneratze erreal bat aldarrikatuko dute. Arratsaldeko 7etan abiatuko dira guztiak. Birkoko ben prozesu hau bururaino eramango dugula, uda baino lehen, larunbata honetan bertan bada eragile sozialekin egingo den batzar bat, nolabait birkokapen prozesuaren azken txanpa honi ekiteko, eta esan bezala ekainerako gure aurreikuspenak dira birkokapen prozesu horrekin amaitzea, eta karta sozialaren ildoa eguneratua, egungo testuingurura eguneratua ekartzea, eta baita ere bere antolaketa eredua ere berritzea eta eraginkortzea. Beraz, karta sozialan egin dugun irakurketa honek eramaten gaitu ondorio oso argi batea, eta da egoera honi buelta emateko mobilizatu behar dugula. Soldatak, pentsioak eta prestazioak defendatzeko garaia dela, momentu honetan premia handia sortu dalako gure gizartea. Eta lanarloko protestei helduta, SHL, LAB, Comisiones Obreras, UGT eta SK sindikatuek elkarretaratzak egin dituzte bart Osakidetzako ospitaletan eta osasun mentaleko sarean, Osakidetzaren inposaketaren eta propagandaren aldeko apustua salatzeko. Bi arloetan greba deialdia egin dute maiatzaren 16erako Raquel Vivanco ELA sindikatutik. Akordioak betetzea, garapen profesionala, leku aldatze lehiaketa irekia eta iraunkorra, kontratazio zerrenda berriak abian jartzea, 100% parekatzea eta txanda osagarrien ordainketa, lain karga onartezinak, langile falta eta prekarietate konpontzeko eta kontziliazio errazteko neurriak. Nazioarteko gaietara salto eginda berriz, kezka eta haserrea Ameriketako Estatu Batuetan abortatzeko eskubidea arriskuan dagoela eta gurenak abortatzeko eskubidea ezabatuko duen beldurrez alarma guztiak piztu dira eta protesta ugari izan dira Washington hiriburuan eta herrialdeko beste hainbat hiritan.
badirudiela batzuetan egonkortuta dauden eskubide batzuek ditugula eta honek erakusten duela ez. Horregatik da oso garrantzitsua zein jartzen den, erabaki guneetan eta horrela. Eta estatu batuetan denak begira geunden bitartean Trumpek egiten zituen txorakeriak eta horrela, Trumpek jarri zituen eskuin muturreko epaileak auzitegi gorenean, eta arrisku bizian dago, hamarkadak indarrean daramazkin eskubide batek, ez? Ematen du justizia neutrala eta dala, eta ez, justizia inoiz ez da neutrala. Justizia beti irudikatzen dugu itxu, eta justizia aplikatzen dutenak ez daude itxu. Arriskutsua da, ez zenbaten eskutan uztea gauza batzuek. Eta gurera bueltan kulturan poetak maiatzan jaialdiaren 10. edizioa abiatu da. Araban hilabete osoan zehar poesia edatzeko eta poesiaren eta gizarte eunaren arteko lotura sortzeko helburua izango du festak, eta besteak beste Joseba Sarrionandia, Elbira Sastre edota Hector Alterio izango dira holtza gainean. Xehetasun gehiago jarraian Estilana Olankidaren eskutik. Y eso se nota. Pero si quiere, pero sí, y sale. Escribió música que no despertó a nadie. Y en el espejo, una mañana reconoció el viajero su secreto fantasma. Poeta nazionalak eta nazioartekoak, ahots ezberdinak, musika, antzerkia, poesiaren nonaiko akordeak petalo gisa irekitzen dira. Egan egin dezagun, aurrek bake mezuekin, bidaliko dituzten paperezko uso zuriekin. Poesiak, hizkuntzare puntatik gerra arbuiatzen baitu. No me gusta creer que las lilas perderán su existencia tras los velos de la noche. Todo lo que he visto, solo en mis sueños, aunque el viaje se lleve varios años de mi vida. Aprendí Ollane y Paula. Muchísimas gracias. Las poesías son preciosas, Etxeko kontuetan berriz hitzordua dugu gaur pantaien aurrean musika zuzenean saioa ikusteko ostegun honetan. Frikun taldea izango da protagonista, ezerezko herria diskoa. Itzaki ikustezagun jarraien aurrerapena. Jende gautsiak haien egalak dituzte galdu taien ametskuziak jokoz kanpo sentitzen dira denboraren esklaboak irakaspena saltzen da asolaik ez eduki dugularentzat. Bada, osteguneko kontuak horrela direla, iritsi albistegiaren amaierara gaurkoan, Birkit taldearen Inertzia abestiaren bideokliparekin agurtuko zaituztegu gara. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez zure aldetik, hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi duenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.